institutos odontológicos. Odontologia espezialitate guztiak zentro berean. Printze zoriontzua, 8. kapitulua. Galdategian zegoela, langile bat printzearen berunezko bihotza urtzen ez zela ohartu zen. Bihotza hartu eta zakarrontzira bota zuten, baina zorionez, enara ilarekin elkartu zen zakarrontzi berdinera. Jainkoak bere aingeruetako bati hiri hartan aurkitzen zituen bi gauzarik ederrenak ekartzeko eskatu zion. Eta, bitxia bada ere, aingeruak berunezko bihotza eta txori hila aukeratu zituen. Ondo egin duzu, esan zuen jainkoak. Txoriak betiko abestuko du nire paradisuko lorategian eta estatua hau nire urrezko hirian geratuko da.